Bueno, bide honetan, lau eta bosgarren gaien azteketa ereduaren hirugarren ariketa egingo dugu. Bueno, ariketa honen eskatzen digute, bata besteko aldakuntza tasa kalkulatzea tarte konkretu batzuetan. Ez dira gitxi, 6 tarte. Bueno, gogoratu. Tarte baten bataz besteko aldakuntza tasa kalkulatzeko daukagu formula bat, eta da kasuetan F0 ken F minus iru zati 0 ken minus iru. Bai? Izan FB ken FA zati B ken A. Izan da A eta B bi hauek. Beraz, modulen baten kalkulatu behar dugu zenbadan hemen F0 zenbadan F minus iru, eta holan agertzen diren balio guztiekin F minus bi bai kalkulatu behar da, F bat, F iru, F minus bat, eta kiz gehi eta F bi. Eta kite pinetu dandanak, minus iru 0, minus bi bat, minus iru iru, minus bat bat, 0 iru, eta minus bi bi. Beraz, zazpi balio hauek kalkulatuz, eta kalkulatzen da ordeztuz funtzioan, gero bete bi izango dugu formulako ordeztuz bakarrik hemen. Kasu honetan nahi ez, F0 moten dau iru. 0 gehi 0 gehi iru gehi 0, 0, iru, parkatu. F minus iru kalkulatzeko, izango da minus iru bediru minus bederatzi, minus iru berriru da minus hogeta zazpi, kanpoko minusaz gehi hogeta zazpi, gehi iru, eta minus iru berbi behatzi ken bederatzi. Horren daukagu, hogeta mar ken amazortzi, egoten dau, amabi. Horren, F minus iru eta F iru erabiliz daukagu. Iru ken amabi zati 0 ken minus iru eta iru. Horren da, minus bederatzi eren, hau da, minus iru. Bat, minus bi bat. Berriro, F bat ken F minus bi, zati bat ken minus bi. Zen bada F minus bi? F minus bi, da, iru bider minus bi, minus 6, ken minus bi berriru, minus sortzi, kanpoko minusaz gehi sortzi, gehi iru, eta minus bi berbi lau, ken lau. Horren, minus amar gehi amaika berdin bat. Eta F batarena, da ordeztea bat. Horren da, iru, ken bat, gehi iru, ken bat. Horren amaten dau, 6 ken bi, lau. Horren daukagu, lau ken bat, zati bat gehi bi. Hau da, irueren bat. Zen bada F iru? Iru bider iru bederatzi, ken iru berbi hogeta zazpi, gehi iru, eta ken bederatzi. Bederatzi fuera, eta minus hogeta lau geratzen da. Eta minus irua, hemen daukagunez, bata minus iru iru, izango da F iru ken F minus iru, zati iru ken minus iru. F iru da minus hogeta lau. F minus iru, amabi, ken amabi. Zati iru ken minus iru, zati 6. Horren da, minus hogeta ma 6, zati 6, minus 6. Bat, minus bat, bat. Berriro. F bat, ken F minus bat, zati bat, ken minus bat. F bat, bakigu, lau dala, baina F minus bat ez.
F minus bat, izango zen, iru bider minus bat, minus iru, minus bat berriru minus bat, minusaz gehi bat, gehi iru, eta minus iru minus bat berbi bat, aken bat. Eta geratzen da, lauken lau, 0. Orduan, izango da, F bat, lau, ken F minus bat, 0, zati bat gehi bat, zati bi. Orduan, lau zati bi, bi. Vale? Eta falta dira, azkenengo biak. Da, 0, iru. Bueno, borrako tamen pare bat eta ego gomen. Vale? Zero, iru. Hau da, F iru ken F0, zati iru ken 0. Vale? F iru, minus hogeta lau. F0, iru. Zati iru, da, minus hogeta zazpi. Zati iru, berdin, minus bederatzi. Eta maitzeko, minus bibi, ba, F bi ken F minus bi, zati bi ken minus bi. F bi, izango da, iru bider bi 6, ken bi berriru ken sortzi, gehi iru, eta ken bi berbi ken lau. Bederatzi ken amabi, minus iru. Urrun, F bi, minus iru. Ken F minus bi, ken bat, zati, minus bi gehi bi parkatu, orduan minus lau zati lau, minus bat.